Bale, aber nondik hasten naizen ni gauza guztia kontatzen. Jendeak betidanik esan dit. Ezke Los Sims oso zaila da, ez dago ezer egiteko. Joko aspergarria da, ez diot zentzurik ikusten. Benetan. Aitzakiekin jarraitzeko benetan joan beste pertsona baten gana, porque ja nik paso egiten dut. Gertatzen dena ez da jokoa zaila dela, baizik eta ez dakizula jolasten. Bale, jazta. Jakin bar zenuen, badakizu. Los Simsekin ez dakizu jolasten. Baina lasai egon, horretarako etorri naizelako ni, Sims lauan nola jolasten hasi erakusteko. Claro, gauza da, joko honek dauzka gauza pilo egiteko. Gauza pilo, baina hasta gehiegi dauzka. Horregaitik askotan galtzen gara eta ez dakiku zer demontregin. Baina gaurkoan erakutsiko dizuet Sims lauko jokalari estandarra izaten. Vamos, estandar, ni bezalakoa, praktikamente. Orduan, egin behar dugu lehenengo gauza da, botoi honi eman, partida berria, tutorialik ez dugu nahi, ni ez lako zuen tutorial. Bale, eta hemen agertzen zaigu gure pertsonaiak sortzeko lekua. Hemen agertzen zaigu zin bat, eta, egin aldugu nahi duguna. Izena, abizena... Normalen jendeak egiten duena Los Sims egin da, bere burua egin. Osea, bere buruan oinarritutako zin bat egin. Ba, egingo dut gaur. A ber, izena, Julen. Abizena. Zio. Egia da, ez doala inoiz lortzen niri posik usten dauen zin bat. Ez dut lortzen inoiz benetan nire antza izatea zinek, baina bueno. Ikus dezakezuenez, Sims lauan pertsonaiak egiteko modua da horrela, hartzen dugu pertsonaia, mugitzen dugu burua, begiak, aurpegiko eta gorputzeko edozein atal. Zuek hasten bazarete gaur jolasten Simsekin, nik hemen dauzkadan hainbat gauza ez dituzu ikusiko, adibidez, hau eta jokoaren testura hauek ez dituzu ikusiko. Ni harin ezelako erabiltzen hainbat mod. Modak ez badakizu zer diren, dira... Normalean jokoen jokalariek egiten dituzten aldaketak edo osagarriak beste jokalariek deskargatu ahal izateko. Hau izango litzateke nire sima. Nirekin antzandirik ez daukala? Ba ez, baina ezin didazu gehiago eskatu, ni ez naizelako trebegia simak sortzen. Sentitzen dut. Bale, baina bukatuta orduan emango diogu hemen behan dagoen honi, eta berriro ere, gure sima biziko den etxea aukeratzeko. Bale, nik uste dut etxeek izan behar dutela argi naturala. Argi natural asko. Horregatik jarri dizkoetain beste lehio. Bale, badaukagu oinarrizko etxe bat. Eta orain zer egin behar dugu. Hemen nago ni ez dakitze egiten, telefonarekin, interneten gauzak bidaltzen. Eta, ez daukagu lanik. Beraz, telefonotik bilatuko dugu lan. Horrela direlako simak, telefonoz lan gaurtzen dutela. Bale, eta hemen dauzkagu jokoak daukartzan lan guztiak. Ni kasu honetan izango naiz artista. Entretenimenduko artista. Bale, eta honek esaten digu, astelenean goizeko 9:00 hasiko garela lanean. Orduan, etxea dago pizkatxo bat utxik oraintxe bertan. Eta ez da komeni etxe bat utxik izatea, simek pertsonok bezala lo egin behar dutelako, komunera joan behar direlako, eta abar. Beraz, etxea pizkatxo bat egokituko diot. Bale, printzipioz badauzkagu oinarrizkoak diren gauzak etxe batean izateko. Sukaldetxo bat, komuna eta ohe bat. Eta esango didazue, ez diozu telebistarik jarri, ez diozu mahairik jarri, ez dago dirurik. Telebista, mahaia eta horrelako gauzak nahi badituzu, egin lan eta orduan lortuko dituzu. 521 simulio didazkagulako eta honekin ez dagoelako ezer erosteko. Bale, gure lanarekin harremanduta, lan honetako eskatzen digute txisteak idaztea edo musika praktikatzea. Ez daukagunez ezer txisteak idazteko eta ordenagailua behar duzulako eta ez daukagulako, gitarra bat erosiko dut. Begirazte ondo, ez daukago dirurik gitarra bat erosteko? Bale, badaukagu gitarra. Zein koloretan jarriko dut... Eta orain praktikatu pizkatxo bat, maila hobea lortu arte. Klaro, baina ez dugu izango egun osoan zehar gure sima hau gauzak praktikatzen eta lan egiteko. 21 ordu barru lana daukazu. Bale, gorde gitarra eta ingo urrengoa. Behin sima sortua, etxea eraikita eta lan bat bilatuta, eta lortuta noski. Orain geratzen zaiguna da gure ingurua aztertu. Parkera joango gara, Magnolia Blossom parkera. Hau da jokoan datorren lehenengo parkea. Eta, hemen ari dira jolasten sakean, bi pertsona hauek, haiek bakarrik. Bjorn Bjersen eta Kea Hoalpli.
zu praktikatuko duzu pizkatxo bat gitarra, ondo etorriko zaizulako zure lanerako. Bale, ilundu zaigu pizkatxo bat hau, gainera Julen hasi da pizkatxo bat lo hartzen, beraz, etxera joango gara. Eta zer da goizeko 8:10 gutxiago. Zure bete beharrak ziren musika jotzea. Egin duzu, ja, zike. Eta hemendik ordu batera hasi beharko dugu lan egiten, bale, zoaz komunera, behar duzulako. Eta jan zerbait, ez dakit, sandwich bat, adibidez. Denbora ematen badizu, klaro, lan egin aurretik. Ez. Bale, suba, oso ondo, bale. Julen hasi da erretzen. Oso ondo, sandwich bat zegoen prestatzen eta hala, erretzen hasi naiz. Aizu, Julen, mesedez. Sartu dutxan. Zer, erretzen geratuko zara hor? Arazo bat daukagu. Sandwich bat jatera gomendatuko nizuke, baina ezin dut, ez daukadalako sukalde. Partidaren amaiera. Osea, aber ulertu dudan. Nire simako zen, sandwich bat prestatzeko esan diot, eta erre da. Osea, ez da sandwicha erre, baizik eta bera, nire sima erre da, eta hilda. Eta nik arazo guzti hauek aurrek usutean euskan. Gezurra da, baina bueno. Ez nuen espero hau gertatzea, egia esan ez nuen espero hau gertatzea. Baina aprobetxatuko dut beste familia bat erakusteko zuei. Hau da haien etxea, eta hau da Figuerola Sanjurjoren familia. Rodrigo Figuerola, Taria Sanjurjo eta haien seme alabak. Ikus dezakezuenez, etxe oso handia da, oso garestia. Eta, hau da beraiek diru asko daukatelako, eta lehen beste leku batean bizi ziren, baina azkenean etxe saldatu ziren, eta etxe edo jauregitxo hau erosi zuten. Baina hori da ni pentsatzen zen historia, ni inventatzen ari naizen historia. Osea, zuek nahi duzuena pentsatu. Eta hemen dugu Nadia Figueruela, pianoa jotzen, bera, pianosale amorratua delako. Hemen aurrean daukagu Rodrigo, bere neba, hemen komunera ekin dago Rodrigo, haien aita, ez dakit esan dudan. Hau dela Rodrigo, ez da Rodrigo da, Nicolás, barkatu. Nicolás, agente sekretua, bere familiak ez daki, eta inork ez daki, bakarrik berak daki, baina, Eta, non dago, Rodrigo hori nahi da. Hemen dago Rodrigo, komunera ari da joten. Bera da enpresetako gizona, eta bestalde batetik daukagu Talia Sanjurjo, ez duena inoiz lan konkreturik izan, baina orain bere seme alabak helduak direla, berak erabaki du astronauta izatea. Horregaitik aukeratu zuen astronauta lanbidea, eta espaziontzi bat ari da egiten, espazioa bisitatzeko. Eta hau da haien etxea. Por cierto, lehen ez dizuet esan, baina hemen goian eskumako aldean, badaukagu botoi bat ditzen dena galeria. Hemen ematen badiogu ikusiko ditugu Simpson jokalariek igotzen dituzten haiek sortutako gauzak, etxeak eta simak batez ere. Etxeak eta simak ez dagoelako ezer gehiago hemen. Eta modu berean, zuek edozein gauza argitaratu dezakezu hemen, jendeak deskargatzeko eta komentariak jartzeko eta horrelako gauzak egiteko. Claro, Los Simsekin jolasten dugun artean, mota askotako jokalariak daude. Batzuk egiten dutena da pertsoniak sortu, simak sortu. Beste batzuk etxeak eraiki, etxeak edo eraikinak entzi. Eta gero beste batzuk egiten dutena da modak egin. Batzuk egiten dituzte hileak, beste batzuk azal estiloak, beste batzuk arropak, altzariak, edo zein gauza. Baina normalean jokalari gehienok egiten duguna da gaurko bideoan erakutsi dizuedana. Los Sims laurekin jolas dezakezue ordenagailuan, baita Play lauan eta Xbox Onean. Hala ere nik gomendatzen duena da ordenagailuan jolastea. Kontuan hartuta hori zeintzuk diren zuen helburuak edo zuen nahiak joko honekin jolastean. Niri adibidez gehiago gustatzen zait modak erabiltzea, ingelesez CC izenarekin ezagutzen direnak, eta Play lauan eta Xbox Onean ezin da modekin jolastu. Gero ere ordenagailuan pizkatxo bat errazagoa da, saguarekin manejatzea jokua, baina azkenean kontrolen kontua ez da inbesterako. Behin ohituta berdin du. Nik hemen agur esango dizuet, Figueruela eta Sanjurjo familiaren aurrean. Espero dut bideoa zuen gustokoa izatea, eskerrik asko bideo ikusi zenagatik, eta aurrengo bideoan ikusiko dugu elkar. Agur!